Hortzi doate, Baionakoa eta Azparren bizi azken urte hauetan. Eta zure helburua zein da Xilaban parte hartzeko? Zer nahi duzunuke eman eta zer nahi duzunuke jaso? Xilaba lehia bat denez, helburu maksimoa irabaztea da. Badakit gauza oso zaila izanen dela, eta ondorioz gustura gelditzearekin konformatzen ez. Eta zer eman, zer jaso? Eman, denek badu zerbait emateko, ez? Eratzen bagira kantatzera badugula enbaitetu dugulako, iritzi bat dugulako, eta ez dakit, ateratzen dena ematera, no? Eta ez dakit, txapelketa honek edo zer funtzio ikusten duzu txapelketa honi iparraldeko bertso mugimenduan edo? Bertsolaritzari beste auspo bat eman diola pentsatzen dut. Nabaritzen dut jendeak komentatzen duen gauzekin, ez? Oen gutxi bat eran Xilaban parte hartzen dola, eta Xilaba hor da, nabaritzen zen, ez? Jendeak itxiten duela. Eta hori eman dio toki importante bat iparraldean bertsolaritzari. Eta bertso mugimendutik eratago duzu babela ekarpen bat egiten dela berba Xiberalako eta Baxena Farreko euskal giroari, euskal jendeari? Euskal giroari bai, gero euskarari ez dakit. Ikusi behar da zenbat jende ibiltzen duen eta zergatik ibiltzen duen. Txapelketa bada eta lehiak ere pizten du indar hori ez, sortzen du, orduan zerbait aportatuko dio, gero inbeste aportatzen dion, beste batzuek pentsa dezaketen bezala ez dakit. Baina badu garantzia, jendeak ikustera etortzen bada, garantzia dela da. Eta justuki, izanen da jende bat euskalduna dela, baina ez baita ezpada bertsozalea. Eta behar bat dudatan dena Xilabako saio batera joan edo joan, ze esan entzenioke pertsona hori? Nik ez dut uste jendea behartu behar denik bertsoa entzutera. Zen bertsoaren inguruan azken urteetan behar bada ere asko egiten da, ez? Asko espero da jendearen gandik, bertsoa maitatu behar da. Kuriositatea baldin badu, bai, bertso honenak horrateratzen dira egiten zait honenak, erren edut teknikoki, behar ba ez bortxaz edukian edo, baina bertsoa maite duenak etorri behar du bertsoa entzutera. Bestela, guretzat ere traba bat zapena da.